daukagu gerezien denbora pastorala, nolabait hiru helburu betetzen dituenak, ez? Edo hiru helburu dituenak behintzat gogoan, bata lehenengoa izango litzateke nolabait hurbiltzea hegoaldera edo hegoaldeko Euskal Herrira, ba euskal kulturaren altxor hori dela pastorala, ez? Ja berez espresio artistiko edo bezala, ba gordetzen dituenak hainbat eta hainbat ezaugarri eta ba bueno, ba beste zonalde bateko Zuberoako herriko lanarena eta antzerkigintzarena, eta beste alde batetik ba beste biak lotuagoak agian tematikarekin izango liratezkenak, ez? Alde batetik kontatzen digulako pastoral honek ja berez nahiko berezia dena. Badakizuenez Baionan sortua da, da ja lehenengo aldiz Zuberoako mugak gainditzen ditu eta Baionan sortzen da. Eta gainera kontatzen digu historia industrial bat, beraiek horrela ditu dute, ez gerezien denbora ja izenburuak ginoa egiten digu eta pastoral postindustrial bezala definitu izan dute, eta kontatzen digu ja berez historia industrial bat, ez? Historia amankomun bat daukaguna, bai kasu honetan Baiona eta Baionako portu industrialak eta ba, kasu honetan Barakaldo, Bilbo metropolitarra eta hegoaldeko hainbat herrik, Pasaia, Urretxu eta bar direla medio, ba historia amankomun hori, industriarena, historia oso poliedriko bat, aldi batetik, ez? Autu pertsonalarena, hau da, industriaren mundua edo landalurra, fabrika edo landalurra, autu kolektiboarena, nolabait langile mugimendua, landatar mugimendua eta nolabait nagusien edo mugimendu hori, kapitala, eta beste alde batetik nolabait gatazka bat, ez? Gatazka bi egoera prebio horiek kontuan izan da, sortzen den gatazka. Nolabait agerpen barri bat, industrializazioarena, landatarraren mu batean, eta horrek sortzen zituen konflikto edo gatazka guztiak, eta abismo guztiak, distantziak, lengo eta etorkizunaren artean. Eta bueno, horrek permititzen digu, ematen digu aukera, nolabait bakoitzak jarraitu alizateko modu oso pertsonal batean, oso propio batean, historio hau, eta norberak ere erabil dezala historio hau, etorkizunera begira, iria ulertzeko edo bere ingurua ulertzeko edo eta bizitzeko garaian. Eta azkenengoz, nik uste bilatzen dena dela nolabait historia aman komun eta unibertsal horretan oinarrituta nabarmenean jartzea inguratzen gaituen errealitatearen baloreak eta errealitate industrialaren balorea. Barakaldo konkretuki, beti ezagutu izan da hiri industriala bezala, Bilboko metropoliaren barruan, baina gutxitan saiatu gara kontzientzia hartzen hiri industrial horrek duen balio eta anistasun guztiaz. Eta nik uste hori dela ere, pastoralak kontatzen diguna taula gainean, ez? Think about it, I see there's got to be some good reason for a little black backpack. Izan genuen pastoral honen berri gutxi gora bera pasan urteko udaberriaren bukaeran. Berrian agertu zen alako notizia txikitxo bat, esaten egin zutela emanaldi bat Baionan, eta interesaren guk emakizunaren inguruan izan genuen interesaren ondorioz hasi ginen begiratzen nolabait, beraien ekimeraren barruan eskatzen zutela oso interesgarria litzatekeela beraientzat hegoaldean emanaldia. Beraiek jartzen zituzten aukera batzuk, no? Legazpi, Donostia, Pasaia, Bilbo, eta guk esan genuen gure ulerkeraren barruan hau da, nolabait hiria, kultura, hor industriaren inguruan sortzen den testu ingurua badago parekotasun armena, no? Badako parekotasun armen bat Baiona eta gure testu inguru industrialen artean. Gainera existitzen dira baita historikoki harremanak Bilboko eta Baionako portuen artekoak, dela portuen arteko merkataritza fluxua, dela bere garaian industrializazioa iparraldean garatzeko hemendik
hemendik irten zen bai kapital eta bai lehengaien trafikoa. Eta zer hobeki pentsatzen genuen guk Barakaldon egitea baino, bai? No? Nun oraindik izaera industrial hori, testu inguru industrial hori arnastu daiteken, ikusi daiteken. Eta gainera, nahiz eta horren agerian ikusi ez, aldarrikatu dezakegun, konpartitzen dugun industria testu inguru hori. Eta txere bai, uste dut ondo aipatzen zeruna exotikoaren adjetibo hori, ez? Hainbat pertsonak ere galdetu izan digute, jode, eta zer gaitik, edo nolatan pastoral bat, non eta Barakaldon, ez? Ba, izanik, nolabait, ba, gure inguru hurbilenean edo, ba, beti ulertu izan da Barakaldo como herri arrotz bat, ez? Euskararekiko, euskal kulturarekiko arrotza dena. Eta alde horretatik, ba, bueno, oso kuriosoa iruditzen zitzaigun, adibidez, orain dela gutxi, Durangoko lagun bat egin ezigun galdera, ez, jode, baina pastoral larrunta izango da. Bai, noski, da, ja dituen berezitasunetatik aparte, lehen aipatu ditugun berezitasun horiek aparte utzita, pastoral larrunta da, eta zergaitik galdera hori, ez, da, jode, nola Barakaldon denez, ba, agian zerbait berezia izango zuen, agian kastellanos izango zen, ez dakit. Nik usteot hor badagola ere exotikotasun horren kontrako argumentazio bat, ez? Azkenean kasi galdera horiek sortzen dizkigu gure baitan ere egin beharko ez genituzken hainbat galdera. Jode, eta zergaitik egiten dugu Barakaldon? Abeinatek aipatu duen bezala egiten dugu Barakaldon badituelako hainbat ezaugarri aman komun historia honek, Barakaldo Bilboko metropoli industrialeko parte oso importante delako, Barakaldok 10.000 euskal hiztun inguru dituelako, Barakaldok baduelako ere bere historia euskalduna, eta historia euskaldun horretan arrazoi batengatik edo bestearengatik erdaldunek papel oso importantea betetzen dutelako, are gehiago Barakaldo bezalako herri batean non industriak oso gogor oso gogor agertu zen eta oso gogor sufritu izan zituzten ere industriaren ondorioak. Eta bereziki kasu honetan bi azpimarratzen dira. Alde batetik euskarak eta euskal kulturak jaso zuten edo bizi izan zuten nolabaiteko geldiunea etena hainbeste jente kanpoko jente jasotzerakoan eta beste alde batetik ere kultura edo kulturarekiko hurbiltasuna, hau da, industriak suposatu zuen austura hori. Zergaitik, ba, nolabait jarri zidelako balorean beste kultura mota batzuk. Guk ulertzen dugu Barakaldon aniztasun kultura lizugarria dagoela, kultura popularra bere baitan mantentzen duela orain, duela gutxi asteburu honetan, pasen asteburuan egon gara grabatzen Lutxana eta Llanon entxegu bat, de la banda de karton, Peña Lauki, topaguneren bueltan eta bai, eta baita. Eta ikusten dugu hor, horiek ordetzen dutela ere, pastoralak duen bestera batean, baina esentzia popular hori, ez? Kultura herrikoia. Eta azkenean ikuste hori balorean jarri behar dela ere bai. Agian, Bilbotik ikusita, hainbaten, edo zentrotik ikusita, edo kulturaren mausoloetatik begiratuta, ez gara kapaz identifikatzeko kultura popular horren espresioak. Baina badaude eta jarri behar dira mai gainean. Orduan nik uste horrek ere sortu dezakela exotismo horren kontrako diskurtso oso interesgarri bat. Gure ideia zen nolabait testu inguru ekitaldiari, pastolaren ekitaldi berari testu inguru oso bat antolatzea, igorri nahi den mezua modu integralean
hartu alizateko. No, hori dela eta pentsatu genuen egokiena izango litzatekela egun osoko programa bat egitea non jartzen da balioan esaten genuen guzti hori, no? Ikusten ezten guzti hori. Horregaitik alde batetik egongo dira bisitak, hasiko ditugu, bueno, 11ak inguruan bisitak egongo dira alde batetik Barakaldo industrial eta historikoaren bisita bat oinez, non ikusi ahal izango da Igler pabiloia barrutik, turbina eraikina eta guzti hori, egongo da itsasadarra ikusteko aukera itsasontzi batetik, non modurik eta grafikoenean ikusten den industriaren talka, gure geografian ikusi ahal izango da La Naval, Untziola, Erandioko Murueta Untziola, Deustuko Ibarrako Bizinai Kadenas, Enpresa, eta Kampo Portua, no? Behin hori bukatuta, bisita bukatuta, nola baiteko elkarreratze bat egingo litzateke, nun bisitetara jundan jente guztia, bai iparraldetik eta bai hegoaldetik, ez togu aztu behar, aurre ikusten dugula. 100 persona etorriko direla iparraldetik bizitari moduan eta beste 120 aktore, musikari eta pastoraleko gainontzeko parte hartzaile bezala. Orduan, baskari bat egingo da, nolabait fizikotzeko elkarreratze hori. Eta gero, behin baskari hori egongo dela, nolabaiteko harrera txikitxo bat egongo da udaletzean, zeina bukatuko duen desfile txiki batekin, udaletxetik eta antzokira, nolabait sarrera emateko behin ekimena, hau da pastorala bera izango denari. Horre, no? Aipatzea eta nabarmentzea agian, behinatek esan dituen, aipatu dituen, hiru fabrika horiek bisitatzeko aukera izango dugula, baita Kanpo Portua ere bai, baina hor, bai ondo legoke aipatzea, ba, bueno, ekimena importantea dela, fabrikak zabaltzen dizkigutelako hainbaten beraien ateak barrutik ikusi alizateko, eta guretzak hori oso interesgarria da, errealitate bat, nolabait hiriarekiko izkutuan edo hiriako sortaldean gertatu izan den egunerokotasun bat ezagutuko dugulako aurrez aurre, hau da, inbaten, bete aipatzen duguna, ez dugu nahi jendea hurbildu daitela fabrika batera, zoologiko batera joango balitz bezala, ez? Eta kasi argazkia ataratzera eta esatera kastellano esaten da bezala, jo estuve aquí, no? Jarri dut nere mugarria eta ni horregon nintzen eta disfrutatu nuen besteek lanean ari ziren bitartean eta niretzako ireki zuten beraien etxea. Nik uste dut sartu behar garela kontzientzia hartzera. Hau da, jakitera hor hainbat pertsona egunero daudela lanean, baina baita ere bizitzen, eta batez ere bizitzen. Beste askok badaukagu suertea gure lana nola baiteko gizartearekin harremanean eta harreman konstantean egin alizateko, baina langile bat lantokiko ateak gainditzen dituenean normalean, bere eguna, bere 8-10 orduak, eta lehen, imaginatu, 12, 14, 16, edo egun osoa bertan pasatzen zituen, bertan zituen lagun asko, bertan zituen inkluso familiako kideak, bertan egiten zituen deskantzuak, bertan jan egiten zuten asko, orduan, hor badago, nolabaiteko bizitza oso bat, kasu askotan partikularrak eta kolektiboak, eta hori da nahi duguna, ez balorean jarri baizik eta jenteak kontzientzia hartu dezala, ez? Hor badagoela errealitate bat. Eta errealitate oso interesgarri bat, eta asko ikasi dezakegu errealitate horretatik. Eta beste alde batetik ere, balioan eta balorean jartzea industriala dena. Hau da, testu inguru gozti hori, barriro diot, sortaldean edo itxaletan gelditu dena, eta Bilboko kasuan, Bilboko metropoliko kasuan, azalera eta toki asko eta oso importanteak okupatzen dituzten toki horiek badaukatela zer esan eta zer erakutsi hiritar arruntei, hau da, fabrikan baren barruan lan egiten ez duten hiritarrei. Eta hori baloren jarri behar da, arro egon behar gara egin baten hor gertatzen denaz eta hor egiten denaz. Eta ez hainbeste nola egiten den, eta bueno, beste irakurketa
zeharkako guzti horiek. Orduan, hiru fabrika hauek zabaltzen dizkigutela ateak, banik uste baloratu behar dugula hori beraien autua irekitzeko ateak, beraien autua erakusteko, beraien autua sozializatzeko, eta bueno, ba nik uste hori aukera oso polita dela, bizitaria jundaiten kontzientziatzera. Hor barruan dagoen bizitza eta aberastasun guztiaz.